Irantzuko lurrak ekintza ugari prestatu ditu. Ibilbideak, parapentea egiteko aukera urtegiaren gainetik eta bar. Eta berrikuntzen urtero eskintzen dira Aste Santuaren inguruan eta berrikuntzak daude aurten. Besteak beste ibilbide antzerkiarekin lagundutak. Gaur bertatik etorri da gure gaurko gonbidatua, Karen Errea. Arratsaldeon eta ongi etorri. Ni esker. Bai, aktorea. Bai, hori da. Antzezlea, aktorea. Bai, eta La Txacena konpainiatik zehazki, en La Txacena. Teatro La Txacena, bai, hori da. Orduan, lehendabiziko aldia Irantzuko lurrekin parte hartzen duzuela edo? Bai, entzuna daukat, aurrek urtean bai egin zutela antzerkiarekin zerbait, baina aurten da lehenengo aldia kontratu dutela antzerki talde bat, eta hor gabiltzagu prestatzen ibilbidea eta hortikan agertuko diren pertsonaia mitologikoak. Hori, orduan, ibilbidean zehar, bai, nola gauzatuko da? Antzerkia eta mitologiaren gainekoa? Bai, ibilbidea kainoian zehar egingo da, eta gia bat egongo da, kontatzen bertako animaliak eta landaredia. Eta, joango dira ateratzen hortik pertsonaia mitologikoak. Ikusiko ditugu Basa Jaun, Tartalo, Martin Txiki ere bai hortikan ibiliko da, Gatzagorriak, Lamiak, eta denetarik. Oso polita. Bai. Orduan, Irantzuko Arroilan, kainoian? Bai. Eta nola prestatu da, ibilbidean bertan egon zarete edo? Bai, joan ginen egun batean ibilbidea ikustera, eta ikusi genuen bertako monastegia, eta benetan ikusgarria da, benak merezi du. Eta orduan hasi ginen prestatzen, eta monastegitik hasita, hasiko dira ateratzen monje batzuk eta gero iritsiko gara landa batera ez, eta hor bukatzen da ibilbidea. Orduan, ibilbidean zehar joango dira ateratzen. Eta polita da, jauziak daude, bai. Oso polita, eta gainera orain udaberri hasi dela, hasi dira loretzen eta zelaiak eta oso polita dago, bai. Pena merezi du, bakarrik natura ikusteagatik pena merezi du, joatea. Pertsonai mitologiko asko ikusiko ditugu? Bai, nahikotxo haude hori, Tartalo dugu, Lamiak, Galtzagorriak, Basa Jaun ere bai dago, ikazkin batzuk ere bai hortikan ibiliko dira, monje batzuk ere bai ikusiko ditugu, eta denetarik bai. Zure kasuan, nori izango zara? Ni Lamia bat naiz, bai. Eta nola jarriko zara harremanetan publikoarekin, nola interaktuatuko duzu? Aterako da bertan dagoen biztanle bat, eta hori da pixkat gidatuko gaituena ibilbidetik, eta joango gara, adibidez, ni erreka ertzean ibiliko naiz, eta iritsiko dira datozenak, eta hor topatuko gaituzte abesten eta Lamiak bezala, gure hilea horrazten. Gazteleraz eta euskeraz? Ez, gazteleraz bakarrik. Eta dagoeneko, esan dugu lehendabiziko aldia Irantzuko lurrekin parte hartzen duzuela. Bai. Eta zen nolako elkarlana izaten ari da? Besterik gabe kontatu ziguten proiektua eta oso interesgarria iruditu zitzaigun, ze euskal mitologia oso polita da, eta gainera naturan egitea eta iruditu zitzaigun aparteko aukera, eta oso polita denez, hori, igual horren ohituta ez dagoen publiko bateri hurbiltzea, agian euskal mitologia lotzen dugu normala denez euskararekin, baina bai euskara ez dakitenek haien mitologia ere bai bada ez, haien arbasoena, eta pixkat haiei hurbiltzeko eta ere bai. Bai, hemengo kultura azkenean. Hori da. Eta bai, esan duzuna hor, naturan kokatuta bere erroan ez, sustraietan hemengoa da. Hori da. Eta orduan, ez dago istorio zehatz bat edo nola... Bai, kontatzen dira, adibidez kontatuko dugu, Tartaloren kondaira kontatzen da, edo Martin Txiki nola lapurtu zion garia ez, Basa Jauni, eta horiek kontatu egiten dira, baina ez dago zehazki istorio bat bidaian zehar egiten dena ez. Ezagutzen dugunan ohikoa den antzerkian. Ez da hori da, bidean ikusi eta haiekin interaktuatu egiten duguna, eta polita da bai. Horrelako antzerkia normalean egiten duzue zuen konpainian edo? Ez, gu normalean ibiltzen gara eskenatoki baten gainean eta hor antzerkiak egin ditugu. Baina egia da, batzutan bai ibili garela zenbait festa jolasak egiten eta adibidez egon zen hemen LGTBI festa bat ez, gogoratzen orain izena. Baina, ibili ginen horre bai ambientatzen, kabaret bat prestatzen, festarretarako, eta gero jokuak bai egiten haientzat, eta, denetarik egiten dugu pixka bat. Jende asko osatzen dute taldea? Gaur egun uste dut 20 pertsona garela taldean,
Eta, bueno, bai. Guztiek hartuko duzue parte? Bai, gehiengoak bai, hori da. Eta nola noiz hasi zineten proiektu honekin? Proiektu honekin, ustut, ez dakit, abenduak aldera, esan zeguten ez dakit ez duguan, baina hori, kurtso honetan izan zen. Eta hasieratik gonbidapena izan zen, zehaztuta mitologiaren ingurukoa izango zelarekin? Hori da. Esan zeguten mitologiako zerbait nahi zutela eta harrobian zehar, ez? Eta gure zuzendariak prestatu zuen gidoi moduko bat, eta hor pertsonaiak, bakoitzak pertsonai hartuta hartu zuen, batzuk 2 pertsonaiak dituzte, eta entxeguak hasi, eta hori. Bai, hortik ja zuen esku, libreki sortu duzue dena. Bai, hori eman zeguten askatasun osoa, guk sortzeko nahi geduen gidoia, eta ere bai sortu dugu abesti bat, eta, denetarik daukagu, bai. Esan duzu, pertsona batek 2 pertsona izan ditzazkela, ze hau beti antzerki berdina izango da, beti ibilbide berdinean? Bai, beti berdina izango da. Astebururo berdina mantetuko dugu, baina hori, pertsonai asko agertzen direnez, eta asko ez garenez ere bai, 20 gara, baina hala ere gutxi da, orduan batzuk ibilbide hasieran hasi eta gero jarraitu ditute aurrera, beste pertsonai batean. Ibilbide luzea da? Ez, uste dut 3 kilometro direla, ez da luzea eta gainera oso ondo dago ziletekin eta ibiltzeko familientzako oso aproposa da bidea. Hori, badago publiko zehatz bat zuzenduta dago bai? Bai, familientzako da, baina edonork gozatu bezake, bai, oso polita da eta interesgarria bai. Entxeguak nolakoak izan dira? Entxeguak entxaiatzeko asko garenez eta eskena txikiak ikuste ditugunez, bildu gara eskenetan gaudenak eta pixkat individualki hasi gara prestatzen ez, multzotan, eta gero hasiko gara igande honetan, bai, badaukagu entxagu generala, ez, eta ara joango gara eta guztia entxaiatu denak batera. Aste Santuan hasiko zaretelako? Hori da, bai. Bai, 2 aste barru? Bai, Aste Santuan, asteburuan, hori da. Baina gero, Aste Santua bukatu ondoren, jarraipen emango diozu? Bai, egongo gara apirileko azkeneko 2 asteburuetan eta maiatzaren lehenengo 2 igandetan. Eta zer suposatu du zuentzat, ez dakit, eskaintza hau? Hori guretzat aukera paregabea izan da, ze hori ilusio handiarekin hartu dugun eskaera bat izan da, ze hori euskal mitologia asko maite dugu eta egia da batzuk ez genuela zehazki ondo ezagutzen historia guztiak batzuk bai, baina guztiak ez, eta horren inguruan investigatzen ibili gara eta oso polita da. Eta naturan egitea ez, aukera berria izan da guretzat eta oso reto polita ikusi dugu bai. Badituzue, zehaztuta, ez dakit ze goizez edo arratsaldez izango da? Goizez, bai, uste dut goizeko 11 aldera hasiko dela, ez dakit zehazki, baina hortik. Eta lami bat baino gehiago izango zarete, zure kasuan? Bai, 2 lamiak gara, bai, 2. Bai, eta kantatu orduan abestiak agertuko dira bidean? Bai, hori guk sortutako abestiak ez dira ezagunak, baina... Bai, esan duzu, sortu egin duzuela bat zehatza. Zeri buruzkoa? Da, kontatuz pixkat bertan ikusi dezakeguna, ez? Monjei buruz hitz egiten dugu, basa jaun, sorginak bai, pixkat bilbidean zehar ikusiko dugunaren inguruko abestia da, bai. Talde bezala zer suposatu duen, honek galdetu dut, baina zure kasuan, zuretzat, zer suposatuko du honek? Niretzat, nik betidanik maitatu izugarri euskal metodologia, ze eskolan eta ikusita, beti dutu zait oso polita, interesgarria, bai. Eta orduan proiektu hau egintzean ilusio pila bat. Eta gero, aktoresa bezala, erreto berri bat da. Ze normalean hori, eskenatoki baten aurrean gaude, baina gero publikoa izatea zuzenean, parean, ez nahi izango da, eta haiekin interaktuatzea eta hori. Eta urduri jartzen gara bai askotan, eta bai ahotsa ateratzeko momentuan ere zailagoa izango da, ze ez da isiltasuna egongo, azkenean naturan gaude. Bai. Eta berri izango da, eta baina hori naturan egitea eta oso polita izango da, bai. Bai, errealidadera eraman duzue obra, bai. Hori da, bai. Ze nolako, ez dakit, familiarekin komentatzerakoan edo orokorrean lagunekin, ze nolako harrera izan du honek? Oso ona, bai. Ze denei egitea antzerkia ez naturan bertan,
oso ideia polita iruditu zaie. Ama pixkat kezkatu da, arropagatik eta igual hotza ez pasatzeko, hemen Nafarroan ez dakigu inoiz seguraldi egingo duen, baina oso ondo bai, bestagatik oso ondo. Eta beste ekintzak ere, agian ez duzue denborarik izango leku batetan zaudete edo bestean, baina hori esan dugulako programa zabala dela, aukerarik izango duzue? Ez dakit aukerarik izango dugun, baina ibili gara aurkezpen batzuk egin dugu elkarrekin, eta ikusi izan dugu badagola bizikletan ibiltzeko aukera, egiteko gure parean, Harrobiaren parean egongo da, eta oso interesgarria iruditu ditzaigun, ez dakit egiteko aukerarik izango dugun. Ere bai, parapenten uste dut ibiltzeko aukera dagoela, eta ez dakit gehiago, gero bazkatzeko edo gauza probatzeko aukera izango dugu hori bai. Ibilbidean parte hartzeko apuntatu beharko gara pentsatzen dut, izena eman beharko. Hori ez dakit, egia esan ez dakit. Bestela, Zirantzuko lurraren webgunean hor, egitaragua eta xehetasun guztiak. Horregongo da, bai. Orduan, ilusioarekin, ez? Bai, gogoz, oso. Orduan, azkenengo entxegua orokorra orain asteburu honetan. Bai, hori igandean daukagu, bai. Eta hor elkartuko zaretela guztiak. Hor denak egongo gara, egun pasa, eta entxeatzera, zerbait mugitu behar dugun edo ez, tokira egokitzeko, baina... Han bertan egingo duzuelako? Bai, hori bai. Ikusteko dena ondo dagoen edo ez, eta denbora ematen digun aldatzeko edo ez. Eta pentsatu duzue agian eguraldiarengatik ez dakit, euria baldin badagoz, bertan bera geldituko zen edo egokituko zen? Bai, nik uste euria egingo balu, bertan bera geldituko zela, baina aldatuko zela arratsaldera edo beste batera, baina bai, eski... Bai. Naturan bertan egoten azkenean. Bai, daukana. Bai, hori da. Bai, ez dakit zerbait gehiago azpimarratu edo nabarmendu nahi duzun, Karen? Ez dakit. Bai. Bai. Mil esker gurekin egon izanagatik. Zuri, konbiatzagatik, bai. Eta pentsatzen dut, ez dakit, en la Txazena konpainiari buruz gehiago jakin nahi baldin badugu, dago nonbait ez dakit webguneren bat, sare sozialak? Sare sozialetan bai daukagu Instagramen, Teatro en la Txazena, @Teatro en la Txazena, Ten la Txazena uste dela, bai, Ten la Txazena. Eta hori da, eta hor daukagu korreoa eta dena. Eta gero esateare bai, gazte talde bat garela, hori askotan kontatzean jendea harrituta geratzen dela ez, eta pixkat beldurrakin hartzen gaituzte, ez dakit zergatik, gazteak ikusita ez konfidantza ez dagoela, baina esate hori esfortzuarekin eta dena ateratzen direla emaitza oso onak, eta ikusi dezakezue. Guztiak gazteak zarete? Guztiak gazteak, bai, hori da. Eta zuek sortutako taldea zarete? Bai. Orain dela urte bat gutxi gora bera, ez? 2 urte, bai. Ni orain dela urte bat sartu nintzen, baina taldeak 2 urte daramatza. Eta denak gazteak, teknikoak ere bai, soinu eta iluminazio teknikoak denak gazteak dira. Eta hor adibidez ibilbidean, soinuarako ez dakit lehen esan duzu, abesteko eta mikrofonoak erabiliko dituzu? Ez, hor dena gure abotsarekin eta... Naturan eta dena naturala. Bai, hori da. Bai, benetazko lamiak izango... Hori da. Eta orduan, denek gazteek eta hor elkartu dizuena da, hori ez, artea eta... Bai, antzerkiak elkartu ditu. Bai, eta denak oso ezberdinak gara, ez? Oso mundu ezberdinetatik gatoz, baina hori da elkartzen gaituena eta hori da azkenean mantentzen gaituena eta... Iruñeko konpainia? Bai, hori da. Bai, eta kasu honetan Lizarraldera, Irantzuko lurrak daude. Orduan, mugitzen zarete orain arte Euskal Herria osotik edo ze... Ez, orain arte Iruñaldetik ibili gara, ibili ginen duela hilabete batzuk Bieskasen, antzerki amateur konkurtso bat zegoen eta hori ibili ginen. Eta gero bai Donostira batzutan, gazte antzerki topaketaren ibiltzen gara, baina gero hemendik ibiltzen gara. Iruñan zehar eta, bai, Nafarroan. Hau, zer suposatuko duenen, hori, eraginen artean edo ondorien artean, izango da ere, hori ez, erakustea gazteek ere badaukazutela zer erakutsi. Hori da, bai, gazteek ere bai, gauza oso onak egin ditzakegula, hori esfortzuarekin eta dena lortu dela, bai. Aipatutako aurre iritzi horiekin apurtuz. Bai, hori da, saiatu zeintzat, bai. Mil esker, Karen, gurekin tartetxo hau egon izanagatik. Zuei gonbidatzagatik, mil esker. Hurrengora arte. Agur.